Legegintzaldiko 2 urte hauetan, PSE kontinuista, errepikakorra eta ilusiorik gabekoa ikusten dugu. Behin da berriz, Otaolako ospitalaren eta Errebal Berrizaren txiklia estiratzen. Gehiengoan gobernatzera ohituta, PSE oso galduta ikusten dugu gutxiengoan. Garapen ekonomikoan saiari pixkanaka eta EH Bilduren insistentziagatik forma ematen ari dira. Urteetan ardatzi gabeko ekimenak aurrera eraman eta gero. Baina honekin zalantza bat daukagu. Zenbat lanpostu sortu ditu Eibarko udalak bere hildo desberdinekin eta oraindik garrantzitsuagoa, ze kalitatezko enpleguak izan dira? PSEk Eibarko langabetuen perfilari jaramonik egiten ez diola uste dugu. Horrela balitz, indarrean dituen enplegu politikei buelta bat eman beharko lizkioke. Eskola tailerra irekitzeko ordua da, modu iraunkor eta egonkor batean, eta horretarako ausardia eskatzen diogu PSEri. Bestalde, udal gobernuak komertzio txikia sustatzeko kanpainetan laguntzen du, baina beste eskuarekin alfombra gorrian jartzen dio multinazional eta komertzioa handieri, adibidez Otaola hiribidean. Gainera, komertzio txikia suntsitzen dutenak. Oraindik ez dugu gai honi buruzko debate seriorik izan udal barruan, eta guk faltan botatzen dugu, baina ez dugu uste PSEk horretarako gogoan dirik duenik. Hirigintza politiketan PSEk 180 graduko buelta bat eman behar du. Udalak zaharberritzea eta alokairu soziala bultzatu behar ditu. Eibarren gaur egun 2000 etxebizitza, 700 tailer huts baino gehiago eta VPO etxebizitzak saldu gabe daude. Guzti honen harira, Eibarren dagoen etxebizitza beharraren azterketa sakon bat faltan botatzen dugu udalean. Ia 30 urteetako gobernu sozialista eta gero, zenbait gaietan PSEren jauntxokeria begibistan geratzen da. Adibidez, ez dago barne fororik proiektu estrategikoetaz hitz egiteko. Eta bestalde, pertsonal gaietan jarrera despotikoak ditu, udala beraien kortijo pribatua balitz bezala. Batzorde pila bat baditugu ordea, eta EH Bildurentzat 2 helburu argi dituzte. Bata, PSEko zinegotzi guztiek soldata handi eta berdintsua jasotzea, eta 2, oposizioko alderdiak garrantzi gutxiko gaiekin entretenitzea, garrantzi handiko gaiak PSEek erabakitzen dituen bitartean.